Minbizia garatzeko arriskua Nafarroan 8,8 jaitsida gizonen artean 2015-2025 aldian eta 4,6 igo da emakumen artean. Etxe bizitza arloko informazioa aholkularitza eta bitartekaritza zerbitzu berria ireki du herritarrentzat Nafarroko gobernuak. Nafarroak 1,5 milioi euro inbertituko ditu Pitilasko aintzirako eta Laskaina urtegiko ezeguneak lehengoratzeko. Barne zuzendaritzak eta Nafarroko Mendikirolen Federazioak kanpaina baten esku hartuko dute 1000 manta termiko banatzeko txangozaleak biltzen diren tokitan. Haur eta lehen hezkuntzako 39 ikastetxek bisitatu dute Erraldoi eta Buruondien konparsa Iruñan ikasturte honetan autobus geltokian duten etxean. Iruñako 22 saltokik bat egin dute erakusleioak otsailak 11 ekimenarekin emakumea eta neskatoa zientzian nazioarteko eguna ospatzeko. Baztango osasun plataformak elkartaratzea eginen du bihar asteazkenean arratsaldean. Inigo Astizekin Joemak eta Polasak liburuari buruz solasaldia izango da beran asteazkenean. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak egiaztatu du azken hamarkadan minbiziagatiko hilkortasun tasa doitua biztanleriaren hazkundea eta zahartzea kontuan hartzen dituena 18 jaitsi dela gizonetan eta 13 emakumetan. Denbora tarte horretan bertan gaixotasun hori garatzeko arriskoa 8,8 jaitsi da gizonen artean eta 4,6 berriz emakumen artean. Otsailaren 4 ospatuko den minbiziaren aurkako munduko eguna dela eta Nafarroko minbiziaren eta hilkortasunaren erregistroak emandako datuak dira. Iaz gizonek izandako minbizi ohikoenak hauek izan ziren: prostata 529 kasu, birikak 351, kolon eta ondestea 354 kasu eta gernu maskuria 152. Kopuru osoaren 156, emakumei dagokionean ohikoena bularrekoa minbizia izan zen 506 kasu eta ondoren kolon eta ondestekoa 203, biriketakoa 169 eta umetoki gorputzekoa 111. Oro har, 4 tumore mota horiek sexu horretako diagnostikoen 154 osatu zuten. Nafarroko minbizi erregistroak nabarmentzekoaren arabera, azken hamarkadan minbizia izateko arriskoa jaisten ari da urtean 0,06ko erritmoan gizonengan eta 0,6 igotzen emakumengan. Elkarrengandik urruntzen den joera hori bati bat tabakismoarekin lotutako minbiziek azaltzen dute. Neurri handi batean, tabakoaren kontsumoan denboran zehar gertatutako bilakaera hartu behar da kontuan izan ere, gizonak lehenago hasi ziren erretzen eta ohitura hori murrizten ere lehenago hasi dira. Hori dela eta haien kasuan arriskoa txikiagoa dela ikusi da. Azken hamarkadan gizonen kasuan heriotza tasak nabarmen jaitsi dira minbizi mota ezberdinetan, biriketan 19ko jaitsiera, garunan 123, kolon eta ondestea 124, maskuria 125, leuzemia 127, esofagoa 129, laringea 129 eta prostata 130. Emakumei dagokionez heriotza tasak ere behera egin du minbizi hauetan, kolon eta ondestea 129, garunekoa 131 eta umetoki gorputzeko 129 bestea beste. Hala ere emakumeen datu negatibo gisa, tabakismoarekin loturiko minbizien gaineko heriotza tasak igo egin dira. Biriketako minbizia 134, aho, barrumbia eta faringe 120 eta pankreak 120. Hipoteken eta alokairuaren arloko informazioa aholkularitza eta bitartekaritza zerbitzu berria da zabali dago. Astelehenetik aurrera, herritar guztientzat eta debaldezko zerbitzua da. Aurrez aurre, aldez aurretik hitzordua hartuta eta telefono bidez ere, alokairuei eta hipotekei buruzko informazio eskaintzeaz gai, alokairuen eta hipoteka betearazpenen arloko bitartekaritza ere emango du. Etxe bizitza kontuetan aholkularitza eta laguntza emateko erreferentziazko zerbitzu izatearren. Horixe adierazi du Begoña Alfaro 3. lehendakariorde eta Etxebizitza Gazeta Migrazio Politiketako kontseilariak zerbitzu berriaren aurkezpenean.
Elga Molina, Nafarroko Gobernuko etxebizitza zuzendari nagusiarekin, eta Gema Gallardo, enpresako zuzendari nagusiarekin batera. Izan ere, zerbitzu hori Nafarroko Gobernuak bultzatua Provivienda elkarteak kudeatuko du. Irabazi asmorik gabeko elkarte bat. 1989tik pertsona guztiek etxebizitza izateko eskubidea baldintza berdinetan izan dezaten lan egiten duena. Elkarte hori iazko urtearen bukaeran egin zen lizitazio prozesu baten bidez zerbitzu kudeatzeko hautatu da. Alfarok adierazi duenez, etxebizitzaren merkatuan hainbat gatazka daude errentatzaileen eta maisterren artean, edo zalantzak edo egoera konplexuak sortzen dira hipoteken inguruan. Eta maiz herritarrek ez dakiten nora jo informazio bila. Ildo horretan, zerbitzu berriak etxebizitzaren arloan beharrezkoa den informazioa ematiaz gain, aldei prozesu osoan lagunduko die. Aholkularitza juridikoaren, bitartekaritza eta orientazio prozesuen bidez iragarri du. Zerbitzu hori martxan jartzea da Nafarroko Gobernuak aurreikusten duen neurri nagusietako bat bizitegi merkatu tensionatu izendatutako eremu desitxuratu ahal izateko. Gardentasuna bermatzeko informazio eta ezagutza sortzeaz gain beharrezkoa da herritarrekin bi norabide harreman izatea, azaldu du presidente ordeak. Hori dela eta informazioa ematiaz gain, esan du, funtsezkoa da herritarrek etxebizitzari dagokionez sortzen dituzten eskaerei erantzuteko bidea ezartzea. Nafarroak 1.456.000 euro inbertituko ditu Pitilla asko aintzira eta Laskaina urtegia lehen goratzeko. Erreserba natural izendatuak beren uren kalitatea hartzen dituzten habitatak eta bertan dauden fauna hobetzeko mehatxuenak lehen etxiz. Hala nola, bisoi europarra edo zingira eskribau bezalako hegaztiak. Jarduera garrantzitsuena Pitilla asko aintziran egingo da 850.000 euro inguruko inbertsio eginez. Zehazki, iragazki berdea, iragazteko sistema bat instalatzea aurreikusten da sarrera nagusian. Ezegune honen isura arroan erabilitako produktu fitosanitarioetatik eratorritako elikagai eta kutsatzaileen sarrera murrizteko eta aintziraren funtzionamendu hidrologikoa hobetzeko. Hortarako dekantazio putzuen sistema bat planteatu da, ur putzuak sortzen lagunduko duena, sedimentuak ondoan uz daitezken erraisteko, eta eremuko espezie bereizgarrien landaketak egingo dira, fitoarazketari laguntzeko, hau da, uren arazketari. Pitilla asko aintzira Nafarroko ezegunerik handiena eta garrantzitsuena da uretako hegaztiek abiak egiteko, negua igarotzeko eta igarotzeko esaterako birabarkiak, aintzira mirotza edo urpekariak. Halaber, hegazti migratzailentzako gune estrategikoa da, Europa eta Afrika arteko ibilbideetan atseden hartzeko eta elikatzeko erabiltzen baitute. Horrelako ezegunerik gabe, migrazio askoz bidera ezinak izango lirateke. Barne zuzendaritza nagusiak larrialdi prebentzio eta babes zibileko zerbitzuen eta Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren bitartez eta Nafarroko Mendi Kirolen Federazioak manta bat motxilan izeneko kanpaina aurkeztu dute. Kanpainaren helburua da 1000 manta termiko banatzea txangozaleak biltzen diren leku ezberdinetan, foru komunitateko tontorretaranetan eta istripuak prebenitzeko gomendioak eta gerta daitezken gora beren aurrean nola jokatu jakiteko argibidea jasotzen dituzten liburuxka ere bai. Modu horretan, mendiko kirolak egiten dituzten pertsonak sensibilizatu nahi dira beren burua babesteko duten beharraz eta era berean segurtasun neurriak zabaldu. Gainera, bi hitzaldi antolatu dira otsailaren 10 eta 12 mendiko segurtasunari buruz, Zazpiretan Berriozarko auditorioan. Prentsaurrekoan, Cisnerosek jakinarazi du GRT 187 esku hartze egin dituela guztira 2025an, horietatik 139 erreskateak izan dira eta 58 bilaketak izan dira. Horien artean, Cisnerosek eskalada eskoleko erreskateak, mendiko sakanak eta burdinbideak aipatu ditu. Halaber, 2 interbentzio erregistratu dira espeleologiakin. Jardueren arabera, mendi ertaineko jarduerak egiten dituzten mendi ibiltariena izan da laguntza behar izan duen persona talde zabalena.
Egindako dokumentuan txango guztietan botika kutxa bat eramatearen garrantzia jasotzen da. Manta termiko bat agurtuz gero glukosa pilulak, balizko deshidratazioaren kasuan gatz mineralak eta muturreko nekea gertatuz gero elikagai energetikoak izan daitezke. Hau ere sartzen dira, ura edangarri bihurtzeko pilulak, eskularru esterilak, babes osoko eguzki krema eta zinta amerikarra. Gainera, zauria garbitu eta babesteko ezinbestekoa da aldean antiseptikoa, serum fisiologikoa, benda konpresiboak, esparadrapoa, gazak edo tiritak eramatea bertzea bertzen. 2025-2026ko ikasturtean haur eta lehen hezkuntzako 39 ikastetxek bisitatuko dute urtean zehar Iruñeko erraldoi eta Buruhandien konpartsa gordetzen den tokia autobus geltokian. Iruñeko udalak 2009 geroztik antolatzen ditu bisitak gune hortara. Ikasle txikienek konpartsa osatzen duten pertsonaiak bertatik bertara ezagutu ditzaten. Jarduerako oso harrera ona du ikastetxeen eta ikasleen artean, Iruñeko erraldoiak, kilikiak, buruhandiak eta zaldikoak ukitzen eta hurbiletik ikusten gozatzeko aukera baitute. Programarekin bat egiteko ikastetxek pamplonaeskultura.es webgunearen bidez eta Iruñeko udaleko hezkuntza alorraren bidez eskatu behar dituzte bisitak, izen emateak ikasturtero daude zabalik irailetik urtarrilera bitarte. Ikastetxez gain hezkuntza bereziko zentroek eta beste erakunde batzuk ere eskatzen aldituzte bisitak. Jarduera horren bidez Iruñeko erraldoi eta Buruhandien konpartsa osatzen duten 25 figurak ikusteko aukera dute aurrek. Kalera irteten diren bakoitzean txikienei gozarazten dieten 8 erraldoiez gain, konpartsa Iruñeko udalaren jabetzakoak diren 5 buruhandik, 6 kilikik eta 6 zaldikok osatzen dute. Aurrek aukera dute figuren egiturak eta zurezko euskarriak ikusteko eta 160 urte baino gehiagoko historiaren berri jakiteko. Izan ere, 1860an Tadeo Amorenak harrika artoian sortu zituen erraldoien figurak. 4 erraldoi bikotek munduko 4 lurralde irudikatzen dituzte Europa, Asia, Afrika eta Amerika konpartsa osatzen duten gainerako pertsonaiak hurrengo hamarkadetan eskatu zizkieten hainbat artisau lantegiri. Iruñeko udalak eta Elhuyarrek erakusleihoak otsailak 11 ekimena jarri dute abian udalerriko 22 establezimentutan. Astelehen hasi eta otsailaren 11 arte erakusleihoek emakumek zientziaren eta teknologiaren arloan egiten duten lana ezagutaraziko dute. Otsailaren 11 emakumearen eta neskatoren nazioarteko eguna dela eta. Nazio Batuen Batzar Nagusiak 2026an aukeratu zuen emakumek eta neskek zientzian erabateko eta bidezko partaidetza eta izan dezaten lortzeko eta haien artean zientzia bokazioak sustatzeko. Establezimentu bakoitza bere erakusleio eskainiko dio zientzilari baten lanari. Dendan beren lanari buruzko informazioa duten irudiak eta kartela jarriko dituzte eta dendako erakusleioa beren ikerketan inspiratutako motiboekin apainduko dute. Horrela, merkatariek zientzialari hoien bizitzaren eta lanaren dibulgatzaile bihurtuko dira eta emakumeek zientziari egiten dioten ekarpena ikusarazten lagunduko dute. Baztango osasun plataformak hilabetereko hitzordua eginen du otsaileko lehenbiziko asteazkenean hilaren 4an. Elizondoko osasun etxearen aintzinean elkartuko dira arratsaldeko 6tan. Baztango osasun langileen postu guztiak bete ditzatela eskatzeko. Joemak eta Polasak poema liburua izanen du solasgai Inigo Astizek asteazkeneko hitzorduan. Astizek berak Maite Mutuberria ilustratzailearekin batera sorturiko liburua da. Ume listoentzako edo heldu tontoentzako liburua, idazleen hitzetan. Arratsaldeko 6:30 elkartuko dira berako liburutegian. Astizek eta Mutuberriak Euskadi Literatur Saria irabazi zuen haurren eta gazteen kategorian 2020an Joemak eta Polasak lanari esker.